Bueno, lehenengo eta bain egun hon danoi, eta eskerrik asko nahi etortzearren. Gaur, sasoi batean egin genduen aurkezpen hori bai, gaurkoan egingo duguna da egitasmo komunitario baten aurkezpena, arrakasta handia edukida bena, eta eragin zabala gure eskualdean. Eta beraz, pixkat horren xehetasunak azaltzera guaz. Hau, azkenean, badakizue, dala Listor Asiarraren inguruan lan komunitario bat bultzatzen gabiz. Batetik dago Erlete elkartea, pixka bat zerekin ibiltzen dana, sortzen da bena eta ekoizten da bena estia, eta ez dirako badakidunak erlea behar direna, ero erleen kontra ibiltzen dan alako espezie inbaditzaile bada, hain zuzen be, Listor Asiarra. Bere sasoian, etorri ziren elkartera, elkarteko egitasmo bat burutzera, eta orduan egin genuen izan alako lan komunitario bat, jenderen partaiditzagaz batera, hainbat trampa ipini, hainbat udalerritan, hainbat espaziotan, eta pixka bat horrek egin deutzago aurre, eta horrek eragin zabala eduki dau. Eta beraz, horretara gatoz, beste ekinaldi bat aurkestera, ekinaldi horretan jenderen partaiditza eskatzera, ze azkenean honetatik danok ateratzen gara onuradun. Batetik estia ekoizten da ben lehenengo sektoreko jentea, guretzako oso importantea dena, bestetik onura sortatzen da gure biodibertsitatea zaintzeko unean, eta gainera eragina dauka gugan. Ze lehen edabideen aurreko agerraldunen aurretik komentatzen ibilinaz. Ikusi izan da, alako trampak jarri ez diren tokietan ugaldu, ugaritu indirela, Listor Asiarrak, eta aldiz jarri diren tokietan apaldu. Eta horren eragina askoz txikiagoa da. Ni garaiko alkatea izan da, ikusi izan dugu, auzo batean ez direla jarri, eta hortik jaso izan dugu urtean zehar hainbat abisu, eta aldiz jarri diren tokietan, ikaragarri murriztu da, abisuen kopuru bat horrek ere, herritarren ongizatean ere baduka eragina. Beraz, danok ateratzen gara onuradun, danok onuradun ateratzen garen neurrian, eta danok alkarregaz, alkar hartuta, proiektu partekatzen dugu neurrian, nik uste dut, denok ateratzen garela irabazle. Eta beraz, dei bat egin gure neuke Urkiola landa garapenaren izenean, hain zuzen be, inguruko orain arte parte hartu dauen guztiei, baina horrezaz gainera orain ekimena beste udalari batzuetara zabalduko dugun ezkero, beste Jurreta, Durango eta Elorrizon baitere aurkezpenak egingo diren ezkero, eta horretan ekimen hau indartze gura den ezkero, aurrekoen ahalegin horreri gehitzea udalerri hauetako herritarrak. Danon artean egiten baldin badugu, arrakasta segurua da, gero emoitzak emongo dauz hain zuzen be egoi eskuderok, orain artekoak zer emon da ben, bera da azken finean Erlete Estiola alkarteko idazkaria, eta berak bere lehenengo sektorean zer egin aukida ben hori azalduko dau, eta gero horrezaz gainera nire ondoan daukat Idoia Madariaga, Oda Berutina eskolan proiektuaren arduraduna. Beraz ikusten duzuenez, gaude erakundeak, gaude udalak, gaude herritarrak, gaude elkarte, erakundeak, eskolak, danok alkar hartuta, arazo oneri, heltzeko, eta arazo oneri, danon artean, hau ez dugu ezabatuko, ze hau, espezie inbaditzaileak gurera datoz, klima aldaketaren ondorioz gurera datoz, eta hori ez dugu ezabatuko realitate hori, egin alduguna da, gehien bat apaldu, eta batez be, hemen inguru honetan daukan eragina, aldan neurrian behintzat, lehundu. Beste barik, egoi eskuder hori emango dutzat berbea. Eskerrik asko. Erramunek egin dau olako errepaso bat, baina, apur bat atzera hau jongo naz, ulertu daiken Listor Asiarran presentziak erlezainongan eragin zuzena aukida beneinien, erlezainak hasi ginela beregunean tranpatzeak egiten, Listor honen presentzia apur bat murrizte aldera, eragin zuzena guk jasotzen dugulako, baina ikusi gendun urteak joan ala Erramunek esan daen moduan, geratzeko etorri dan espezin baditzaile bat dala, egin baten ez dugula lortuko erabat berakin amaitzea, eta guk elkarte moduan
erabaki gendun gure problematika esana bebai moduren baten sozializatzea eta ikustaraztie herritarrei partekatutako arazo bat dala, ez dala, listorronek eragiten daben erasoa ez dalako erletan bakarrik emoten, biodiversitatearentzako arazo zuzen bat dalako, eta herritarrentzako inkluso segurtasun arazo bat be izen laikelako, ez? Orduan, apur bat irakurketa horretatik, pues hori, hasi ginen jendarteratzen problematika hau, hasi ginen hitzaldiak emoten, eta hor ikusi izan, basauela herritarrengan, basauela kontzientzia hori sortzeko aukera, eta herritar honek zuzenean inplikatzeko bidea ikusi gendun Urkiola landa garapenarekin elkarlan bat planteatu gendunetik. Horrek ekarri zaben Bolondrez eskualde mailan, Durangalde mailan Bolondrez are bat sortzie, gaur egun 100 gora pertsona dabiz modu aktiboen parte hartzen. Orduan gaur egungo errealitatea da, erlesainak bagabizela gure tranpatzeekin, lehendik beha egiten genduzan tranpatzeak egiten, baina azkenengo urtietan herritarrak batu jakuzela elkarlanerako prestez. Honek esan da moduan emaitzak ekarri dauz, lehenengo azpimarratuko neuken emaitza da zuzenean pairatzen gendun azpisektore bateko kidiotatik aparte herritarrak be implikatzie, guk hasieratik egin dugu irakurketa hori, oso positibo edala Bolondrez sare hori sortzea eta oso eskertute gauzela, emon da sentsibilizazio jarrera oso handi bat, eta gero dauz aspektu praktikuek, ez? Guk erasoekin amaitzea lortzen ez dugun arren, bai ikusten dugu moduren baten tranpatze honek dekon eragina. Horregatik egiten gendun gupe bai, baina herritar sare honi esker, askoz leku gehiagotara aiatzen gara, oso modu eraginkorrean antolatu dira herritarrak, eta eragin hori ikusi dugu, ez? Ez gara gai listorronekin erabat amaitzeko, baina bai dau lotura zuzen bat tranpatzearen eta gero beranduago topatzen dien abien presentzian artean, ez? Gero eta tranpatzea handiagoa orduan eta abi gutxiago egoten direlako. Kontziente gara moduren baten agian tranpatzea ez dela nahikoa izango, hau da hori esaten gabizena. Arazoa ez da erabate amaitzen, agian beste bitarteko tekniko batzuk garatuko dira denporagaz, baina momentu seinaldoguna tranpatzea hau da. Horregaz aipatuko neuke Bizkaiko Erlezain elkarteko teknikari batek egin dauela olako datu bilketa bat, txosten hau ez dau, txosten honek jasoko dabezan datuak ondino ez dira guztiz jaso, eta Holandanean egingo da aurkezpen publiko bat txosten horrena, baina bai ikusi dugu zenbait datu, eta hor oso modu nabarmenean ikusten da, tranpatze hau aktiboagoa izan den herrietan, gero beranduago aurkitu dien abien kopurua txikitu dela, eta alderantziz, ez? Tranpatzea txikiagoa izan delekuetan, abien presentzia hori handiagoa izan dena, ondorioz honek dakarren problematika handiagoa izan da herri hauetan. Horregatik erabaki dugu aurten jarraitzea hitzaldi publikoak egiten, aurtengoa ustot 3. urtea izango dela kanpaina hau martxan dauena, eta oinarrian da
erlesainok emoten dugu zela hitzaldiak zenbait herritan, eta hortik sortzen da Bolondres sare hau, eta aurten erabaki dugu apur bat tranpatzea gauzatu ez dan herrietan eta abien presentzia handitu dan herrietan, ipini dugu azpimarra urten, hitzaldiak antolatzerako orduan. Horregatik datorren astean egongo die 3 hitzaldi, eta hitzaldi hauetara gonbidatzen da eskualde guztiko herritarrak gonbidatzen dugu hitzaldi hauetara, baina kokapena bai izan da esandakoaren arabera, ez? Aurreko urteetan ez dalako tranpatze hori modu antolatuan behintzat ez dalako egin. Orduan hitzaldiak datorren astean izango dira, Izorretan, Durangon eta Elorrizon. Erleteko kideok, hau da, erlesainok emongo dugu hitzaldi horietako parte, esan dugun parte teknikoa edo, azalpen teknikoak, baina Urkiola landa garapenarekin eta berau sortzen edo elkartien parte hartzen da bien herrietako udalak da bizai antolakuntza hontan. Eta hori, gonbidatzen dugu jendea parte hartzera hitzaldi hauetara, dalako bidea ikasteko zein den problematika honen funtsa, eta jakin deizuen, dinamika oinarti izan dela hitzaldi horietara joan izan da jenti eta erabaki da bena parte hartzi Bolondres sare hontan, puntatu da moduren baten, Bolondres zerrenda baten, eta Urkiola landa garapenak finantzatzen da bela, Bolondres horiek erabiliko da biesan trampen eta trampa hauetan erabiltzen den erakargarrien finantzazioa Urkiola landa garapenak hartzen dugu bere gain, orduan gonbidatzen dugu gonbidatzen dugu herritarrak parte hartzera. Aipatu dugu ekimen desberdinak, gai hau gero eta zabala hau dela, eta Idoiak kontauko da apur bat eskoletan garatu den ekimena. Bai, egunon. Ni irakaslienaz eta aspaldi duela nahikotxo urte daramagu listorraren arazoa nabaritzen. Maiatza, ekaina eta irailean oso ohikoa zen listorrak geletan sartzea. Eta pentsatu golako listorro handiak dira, orduan ikasle eta irakasleak beldurtuta eta orduan ikusten genuen gero eta gehiago zeudela. Gero beste alde batetik, egonda kasurik registratu da, asistada jaso dituztela ikasleek jolastokietan eta gehien bat segun eta ikastetxearen kokapenaren arabera edo egiten dabiltzan jardueraren arabera, ez da, baina eta ez da oso ohikoa asistadena, baina oso ohikoa dana da abiak agertzea eskoletan leku ez aproposetan. Adibidez gure ni Eibar Ermua ikastetxekoa naiz, eta urte bitan abia egin zuten eskolako pertsiana kajoi baten. Eta gainera, konturatzen zara, arazoa handia denean. Orduan gertatu zen, justo kasualitatez Abadinokoa da gure mantenuko arduraduna, eta haukin zaban ikastaro hauen, saio hauen berri, duela urte bi, parte hartu zuen, eta Eibarren ipini genituen gure eskolan, trampak. Eta urte hartan harrapatu genituen 100 erregina. Horrek esan nahi du 100 abi gutxiago egongo zirela inguruan. Eta buratu zitzaigun agenda 30ko bilera batean, ekimena zabaltzea beste eskola batzutara. Eta, klaro, zer gertatzen da, hezkuntza mailan potentzial handia dauka ekimen honek. Arazo ekosozial bati aurre egiteko aukera da, metodo zientifikoak
praktikan jartzeko, eta beste alde batetik ikasleak eta irakasleak naturara hurbildu, natura ulertzen saiatu, eta haren zaintza arduratu behar garela konturatzea. Horiek dira helburu nagusiak. Orduan, 2024-2025 ikasturtean, berritze eguneak, ikusita oso garrantzitsua zela potentzial horraz konturatuta, proiektu piloto bezala eraman zuen aurrera, eta EAEko 75 ikastetxek hartu zuten parte. Eta irakasle jasotu zuten formakuntza, baliabide pedagogiko sortu ziren, eta gero udaberrian, eskola bakoitzean, tranpak jarri ziren. Urte horretan jaso ziren 5.000 listor asiatiko erregina, baina bebai zenbatu ziren beste intsektu batzuk harrapatzen jausten zirenak trampetan. Orduan egin zen azterketa nahiko zehatza, eta datu guztiak jasotzen ditugu Eibar ikastetxean. Lanbide Heziketako informatika sailean garatu dugu Puntu Fundazioaren babespean daukagu web horri bat, eta informazioa argitaratzeaz aparte, datuak biltzen ditugu, eta guk jasotako datuen analizia egiten dugu. Eta orduan, txosten bat argitaratu genuen iaz ekainean, eta urten ere gauza bere egingo dugu. Web horriaren izena da, proiektuaren izena dela Belutina Eskolan, eta deitzen da horrela, badagoelako beste proiektu bat Urmaelak Eskolan, deitzen dana, Euskadiko Urmailen sarearen ingurukoa, eta bitxigora ideia antzerakoarekin natura ezagutu, natura zaintzeko. Eta orduan aurten jarraitu dugu proiektuarekin, eta 100 ikastetxe apuntatu dira, eta aukin dugu harremanak bai Urkiola Landa Garapeneko elkartearekin, baina beste landa garapen elkarte batzurekin bebai, diputazioekin, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoarekin, eta ez dakit norbait hasten dudan. Baina ez dakit aipatu dudan, ikastetxeak, parte hartzen dugun ikastetxeak direla lehen hezkuntzatik, aurre hezkuntzako umeek ere beren jaietan eta ez zuzenean zenbaketan, harrapatutako somorroen zenbaketan, baina ikastetxe osoek hartzen dute normalean parte proiektuan, modu batean edo bestean. Eta bai, aurten aukingo dugu bai Lanbide Heziketako ikastetxeek erabiliko dugu trampa berezi bat, Betofarma deitzen den enpresa batek dauka trampa berezi bat, erakarle berezi batekin, eta ikerketa bat egiten ari dire, orduen Lanbide Heziketako ikastetxeek trampa hori erabiliko dute, eta aurten ere saiatuko gara, aste honetan ipini ditugu trampaguk, eta bai daukagu saiatuko gara aurten, behin-behineko abiak behatzen, gure ikastetxetako aterpeak oso leku aproposak direlako abioiek jartzeko. Asko gustatzen jake, normalean bigarren abiak, behin betikoak zuhaitzetan ipintzen dituzte, baina lehengo abia aterpe lekuetan gustatzen jake, eta orduen ikastetxeak askotan gaude zuhaitzez edo inguratuta, baina gainera aterpe asko dauzkagu, orduan oso leku aproposa da abiak ikusi eta suntzitzeko. Eta ez du zaitita, eta ez du bukatu nahi, esan gabe Durangaldeko ikastetxeen, ikastetxe ez daukagu materialerako, ikastetxek ez daukate materialerako aurrekonturik, aurrekontu berezirik, orduan ikastetxe bakoitzak ordaindu behar du bere trampak eta bere erakarleak, baina Durangaldeko ikastetxeen kostua Urkiola Landa Garapen elkarteak hartu du, bere gain. Orduan eskerrik asko.
Bueno, hemen ikusten duzuen moduan, hau azkenean danon arteko proiektu bada. Arazo bateri aurre egin izateko danon artean egiten duen ahalegin bat, ahalegin komunitario bat. Ikastetxeak 100 gora, aurreko kanpainetan 100 gora voluntario, aurreko kanpainetan 18.000 listor baino gehiago harrapatu dira. Trampak monitorizatuta daude eta beraz badakigu non dagozan, horrek aukera ematen duzku, ea zer gertatzen dabilen leku batean edo bestean, ez dagozan tokietan gorantza doan, jartzen diren tokietan berantza, zenbat harrapatzen diren, non gehiago jartea komenidan, orduan honek hau eskatzen du, ezta? Nik dei bat egin gure neuke, dei bat aurreko urteetan parte hartu daben guztiei lehenengo eskerra emoteaz batera jarraitzeko, orain arte parte hartu ez da benei honetan abiltzeko, azkenean danon artean eginke alegintxu bat, ez da beste munduko alegintxu bat, hemen azkenean zemat eta sakabanatuago eta jarri, are hobeto, danok aterako garelako onuradun, eta aipatu da moduan, Jurretan, martxoaren 11an, 6etan Ibarretxe kulturetxean izango da aurkezpena, Durangon, martxoaren 11an, 6etan udaleko osoko bilkuren aretuan, Elorrixon martxoak 12, 6etan Iturri kulturetxean, beraz horretara deitua dira inguru horretakoak, gure da den guztiak, den artean egin genkelako, eta horrez ez gainera baten batek ikusiko gale, berak izin dabela aurreratu, baina prest dagoela ekimen honetan parte hartzeko, urkolara deitzea dauka, eta saiatuko gara, hain zuzen be horreri be, erantzuna emoten. Azkenean, badakigu dano dauzko gure betekizunak, eta askotan ezintasunak, baina azkenean, uste dut danok, eta dano batera alkarregaz lan egin ezkero, posiblea dela, arazun hori, lehen esan dugun moduan agustu konponduko, hau eta espezie hau, zenbiztelakoak azkenean hemen ona etorri dira geratzeko, etorri dira, azkenean beste era honetako kontuak etorriko dira etorkizunean, guk egin gehinkena da, alkar hartuz gero, pixkat horren eragina apaldu, eta alda neurrian mentzat ez bakarrik lehenengo sektoreari bultzada bat eman, biodibertsitatea bera zaindu, eta horrez ez gainera denon ongizatea ere horretan bebai ekarpen batekin. Azkenean hau, danon artean, hemen askotan, gerozta oitxoago dago, beste norbaitek egin behar dabela zeo zer, hemen denon artean egiteko aukera dago, eta horretarako behar dugun goza bakarra borondatea da. Ez da aparteko lana, geu jarriko dugu lana bezak, jendea bakarri lekua eta lantzamen jarraipena egitea, ea gauza nola doa zen, eta gero modu oso harin baten bitartez datuak emotea jakiteko, non dago trampa horrek, zema batzen den toki bakotxean, eta bar. Eta hori gainera aldi baterako alegintxoa da gero urte osoan eragina daukana. Guztioi eskerrik asko.